Hemen ustelkeriaz hitz egiten dugu, sistema politikoaz, alderdi politikoaz. Euskadin, badago ustelkeriarik? Inok ez du ezer esaten, horrek esan nahi du ez dagoela. Bai, badago. Zoritxarrez. Hemen Euskadin sistema bera dekogu, lege berdina dekoguz, konstituzio bera dekogu, orduan, beraz, korrupzioa dekogu. Eta etxe bizitza gutxiago izan ditugu. Baina errua ez da konstituzioaren, ustelkeria egotearen errua ez da konstituzioarena. Ez da konstituzioarena, baina... Da praktika etxar batzuen gan, eta hori jarraitu behar dira, eta kendu behar dira, baina konstituzioak ez dauka ustelkeriaren erruak. Konstituzio berarekin, leku batzuetan edo udal batzuetan ez dago korrupziorik, eta beste udal batzuetan, bai, beraz ezin da esan, konstituzioak automatikoki ustelkeria dakarrela. Ezin da, bai estapen hori horrela esan... Zerain bezala mirari txiki batzuk, eta ero daude beste herri batzuk, ez dira mirari txiki batzuk, eta daudela ordenatutak legedi orokorraren arabera, eta legedi orokorrak ez du ustelkeria zigortzen. Hori da arazoa, eta nola ez dan ustelkeria zigortzen, egiten dezutena, zuek esate baterako PP egiten duena da, herria desfalkatu, herriari guztiak gendu. Zigan, PP momentu honetan dauzka, 280 hautetxi guk aukeadutako jendea dagoela epaitegi batean esplikazioak ematen, edo esplikazioak emateko zain, zergatik eta dirua eraman duelako. Noiz eta 6 milioi langabetu daudenean. Hori da errealitatea, hori da gure herriaren errealitatea. Ni ez dudala nire alderdiko, beste alderdiko, edo nor defendatuko, benetan demostratzen baldin bada diru eraman duela, baina eske ero bihurtu gara nola defendatuko dut hori. Nik udaletxe batean lan egiten dut eta justu kontrakoa egiten dut. Nola defendatuko ditut kasu horiek? Neri lotxa ematen dit, nire alderdian horrelako jendea egotea. Benetan, lotxa ematen dit, nire lana ere zalantzan jartzen duelako eta erabatean edo bestean nire alderdiaren izen ona ere zikintzen duelako. Bai, Santi, baina ez dut defendatuko. Ez botan niri besteek egiten dutena. Horri aurre egiteko, PPek, alegia, zure alderdiak, kontra bozkatzen du. Zergatik, Espainiako legebiltzarran bozkatzen direnean lege ekimenak horri aurre egiteko, hori ez da guztiz horrela. Hori borrokatzeko, zure alderdiak kontra egiten du. Hori ez da horrela, nire alderdiak proposamen asko aurrera ematen ari dira momentu honetan, ari ditu momentu honetan, Espainiako parlamentuan guztiz hau, itxegiten ari guztien hori buruz, kentzeko. Nik aldera bat bota dizuet eta dirudienez utxuna bat izan da, nik ez dakit Euskal Herrian hemen iruzur edo, barkatu, ustelkeria kasu gutxiago te dugun. Gaur, beste debate batean, pertsona batek esan dit, Euskadin gutxiago dago gizartearen presioa handiagoa delako. Zuek, hala uste alduzu, Nik uste dut, lehenengo eta behin, Euskal gizartea, Espainiar gizartea, azken batez, gizarteak, nik uste dut, kontuan izan behar dela, dagoen olako pertenentzia sentimentu bat, eta nolabait ikusten duenean, orokorra dena baita ere berea dela, nik uste dut kompromiso gehiago dagoela. Hori, askotan ikusten da, korrupzio gutxia dago udaletxetan, beste leku handiago eta maino. Herri txikiagoa denez igual gertutasuna kontrol bat eramaten duelako hori nahiko evidentea da gauza bat. Baina eta berriro nahiko nuke nik uste du politikariak askotan eskertu egin behar direla. Politika bintzat bokazio bezala ulertzen dudanez, ni bintzat politika, horretik edozein ez da politiko izaten. Gertatzen dena da, gustatuko litzaiguke guri politika dedikatzea herritar honenak. Hau da, zerbitzeko prest daudenak, guztien izenean jartzeko daudenak, empatia dutenak eta bar. Asuntoa da, nortzu dedikatzen dira politikara, zer dira alderdi politikoak, entrepresa batzue dira, bakarrikan bertakon alde egiten dute edo behiratzen dute interes orokorra. Bueno, baina hori, nik uste dut pedagogia dela. Eta pedagogia hori egin daiteke modu askotara. Oso importantea da, alderdi politikoek hori bere ganatzea eta autokritika egitea, hemendik aurrera guk, benetan, gaude, hoien zerbitzura, zeren guz zerbitzaria dira. Ez zerbitzatu politikati, behiz politika nolabetiko zerbitzari modu egon. Barkatu. Gauza bako goratu nahi dizuet. 902-540-541, zuen telefonoa da, esan nahi dut, gure telefonoa dela, baina zuek erabil dezake zuen telefono zenbakia da, zuen iritzia eman alizateko hemen zuzenean. Kalera joan gara iritzien bila galdera, hause izan da. Euskadin ustelkeriarik baote da, eta beste galdera bat egin diegu. Beste leku batzuetan baino gutxiago daukagu hemen Euskadin, erantzunak.
Nik uste dut Euskaldunak sanoagoa gehala. Ez dut uste hainbeste lapurtzen denik hemen, eta hemen jendia legalagoa dela. Ez nago erabat konbentzitua. Bai, pentsatzen dut ustelkeria hemen ere barruan dagoela. Eskutatzen da asko Euskal Herrian, Etzako bai. PSOek intzun, PNVek bere zei batxu eta ez dakit. Ez dut uste Espainia mailan hainako korrupzio da honik. Ez dakit kontu gehiokin jokatzen dugu hemen edo gehiago pensatzen dugu. Arron zintzuak eskaldunak, beraiekin konparatuta, batzuk izango dira horrere, baina, bueno, nik uste dut Euskal Herria pitin badagoela Espainia bino beto. Hemen Euskal Herrian ez dakit ez da inbeste nabaritzen, baina nik uste dut berdin ez bada antzeko parezidu esaten da bezala. Nik uste dut horrelako jendia leku guztietan nengo dela, batzutan gehiago, bestetan gutxiago, baina hemen ere ez dut uste denak santuak egan ikan. Nik uste dut azkenean toki guztietan dagoela, baina bueno, agian gu hobeto eraman dugu edo... Behar bada beste kultura bat dugulako edo politika egiteko beste modu bat edo. Uste dute ustelkeria toki guztietan izangoela. Maila gutxillo izangoela, bueno, igual bai, baina ez da hit. Hoi gauza ateatzen nien ordu, jaketxein dira. Denetatik hemene. Denak Euskaldunak egalako ezkia denak onak. Euskadi diferent. Honetan ere, ustelkerian, diferenteak algara? Nik ez dakit, diferentean, izaeraz ez dakit, gaiak edo arazoak neurri diferentea daukan edo ez. Kantitatez bai, hori nik uste nabarmena dela zen, eta dagoena zerbait azaltzen da beti. Eta nik uste, hemen, erkidego autonomoan jardungo naizoain, zen eta Nafarroan azaldu dira batzuek, ez da? Horretaz ez egin behar dugu, bai. Erkidego autonomoan ezagutzen diran kasuak oso gutxi dira, eta orduan badauden batzuk badaude baita ere auzibideetan daude, ezta? Baina ez da, nik ez nuke esango kalitatez diferente geranik. Zintzoagoak alegia ez. Nik uste zerikusi handia daukala hemen politika beste modu batea bizi izan dela. Badago. Eta hor hurbiltasuna aipatzen zuen Estebanek eta bar, ustelkeria ematen da batez ere, lehen, Claudio, esan diguzu, politika eta boteren artean harremani dagoen, edo zuzena dago ustelkeriaren gaian. Ustelkerietan sartu nahi duenak ez du egiten parlamentuan, egiten du boterea dagoen lekuetan. Eta komenigarria da bereiztea. Ustelkeria ez dute... Parlamentuan ez dago boterea? Ez. Parlamentuan ez peintzet ustelkerirako botererik ez dago. Agian beste ustelkeri batzuk egon daitezke, ez da? Baina legeak egiterako garaian, ez da? Baina oso importantea da bereizketa. Ustelkeri kasu gehientsuenak ez dituzte egin parlamentariek eta diputatuek. Egiten dute administrazioko botere guneetan dagoen jendeak. Zuzendariak, idazkari nagusiak, ministroak, sailburuak, eta horiek egiten dituzte. Datuak. Zinegotziek. Vale. Euskadi... Baina ez oposizioan dagoen zinegotzia, baizik eta gobernuan dagoen zinegotzia. Bai, Euskal Erkidegoa hitz egingo dugu, datu batzuk erakutsi nahi dizkizue. Transparency International gobernuz kanpoko erakundeak emandakoak. Ustelkeriaren aurka egiten du lan, talde honek, borroka hau mundu guztian egiten du. Estatuko erkidegoetako gobernuen artean ranking bat osatu du. Eta ez dakizuek zerbait azpimarratuko zenuken, begira, errepesatuko dugu. Erakunde horren esanetan, 2012 urtean, Euskadi izan da erkidegoen artean gardenena. Lehenengo postuan ikusten dugu. Erriosarekin, berdinduta dago Euskadi puntutan. Eta 3. lekuan ikusten duzue, Kantabria dagoela. Azken postuetan, Valentzia, Gaztela-Mantxa eta Murtzia daude. Ikerketa burutzeko bain bat faktore erabili dituzte. Finantziazioa, kontratazioen irigintza, irigintza gaietan ere, informazioa gobernuek duten gardentasuna, eta baita ere herritarrekiko harremana. Estatuko, erkidegoko guztiek gainditu dute azterketa hori. Nafarroa 5. lekuan dago. Zerbait azpimarratuko zenuken? Bai, zenik gaur goizean egon naiz datuak behiratzen eta lehenik eta behin oso indize aldakorra dala. Esatet, aurrekoan, Euskadi adibidez, 16. Postuan zegoen. Aurrekoa zer, aurreko urtekoa alegia? Ustez 2010koa, eta 47 puntu gora egin du. Estadistikekin ibiltzen garen ontzat horrelako indizeak susmagarriak gutxienez badira. Izugarrizko aldakortasuna urte batetik bestera dauzkaten indizeak
arraro samarrak izaten dira, eta horrek esan nahi du aldagaiak batzutan ere, esatet, oso zaila da pentsatzea urte batean 16-garrenetik lehenengora pasatzea eman denik, ez bada oso aldagai bitxiak, aldakorrak eta zentzu horretan hurrengo urtean aldatu daitezkenak. Eta urte batetik bestera 100% aldatzen bada ranking bat eta indize bat, ez dauka fidagarritasun handirik. Hori lehenik eta behin, baina egia da, eta ikusi... Horrek ez du balio Bilboko kasurako. Bi urtetan jarraian